Nafarroa, Nafarroa, gorri berde zein auskara. Iparretik egoraino, eskubide du euskara. Iragana eta geroa, bateginda orainean, erdialdean, herriberan, bihotzean, mingainean. Hemen elkartu gara, bai, adierazteko marra honek banatzen duela eremu ez euskalduna eta eremu mixtoa, bai? Marra honengatik eskubide desberdinak ditugu alde batean eta bestean, bai? Hizkuntza eskubide desberdinak ditugu, bai? Eta orduan eskubide berak izan nahi ditugu. Honekin batera, martxoaren 15ean, Lizarratik Bilatortara martxa bat egingo dugu, zonifikazioaren kontrako martxa, eta apirilaren 19an Faltzesen salatuko dugu hau ere, orduan gonbidatzen zaituztegu ekintza hauetara etortzen. Eta guazen aldantzera orain, Bilatorten euskaraz! Aquí no lo podemos abrir. Listo. Gaizki egiten dura prenda egingo du, bai? Gaztelera! Eta orain, Bilatortan nola hitz egin nahi dugu? Euskaraz hitz nahi dugu Bilatortan! Eta prenda, nork egin dugu prenda? Egin dute hiru zati Iparretik egoraino egin dute hiru zati baina hizkuntza haizea da haize ezin da ebaki haizea ezin da ebaki